Gidulako, pentsatu hirugarrenak zer egiten zailo esateko, baina bueno, gauza batzu bintzat esan behar ditut. Eta lehenengoa, azpimarratu igandean daukagun hauteskundea, ditugun hauteskundeak eta ze garrantzia duten. Eta motibo asko balima daude ere bozkatzeko igandean, EH Bildu bozkatzeko noski, bani bi esango ditut. Bata, demostratu behar deulako hemen gaudela, Donostiak erantzungo duela, eta naiz eta batzuk nahiago duten gu desagertzea, gu hemen gaudela. Eta bigarrena oso importantea, esan dut aurrekoek, Europan ere gure hotza beste herri askoekin batera entzun behar dutelako, ze gu nahi duguna da Donostian lortzen ari garena poliki-poliki aldaketa Europan ere lortzea. Aldaketa Donostian ez da gelituko, Gipuzkoan ez da gelituko, Euskal Herrian ez da gelituko, Europara ere eman behar deulako. Eta asko itzen dut aurrekoak, baina nik biru gauza Europa itzeiten deunean, askotan, bueno, nahiko estetizismoa sortzen da, baina Europa garrantzi handia daka, eta nik uste Europa aldatzeko aukerak ere badaudela. Europa ezautzen deu, estatuen Europa bat, baina bihurtu dezakeu herrien, baina benetako herrien Europa bat. Errespetatuko duena erabatzikitzeko eskubidea. Eta ezautzen deu Europa bat kapitalista guztiz, kontsumo basati batean oinarrituta, baina bihurtu dezakeu, noski bihurtu dezakeula, Europa bat pertsonetan pentsatuko duena eta pertsonen guztien eskubide guztiak errespetatuko duena. Eta ezautzen dugu mundu bat, o Europa bat, munduari begiratzen dionean, begiratzen duena aber ze etekin atea eta nondik atea etekin handiagoa eta jaku idauz ze gertatzen dian beste lekuetan. Baina lortu ezakeu Europa bat benetan munduan dagoen desoreakaz konziente izan eta horren aurka egingo duena. Eta ezautzen dugu Europa bat nahi ez duena inor etortzea kanpotik. Eta gu nahi dugu Europa bat besoak zabalik jasoko dituena kanpoko jende guztia. Eta Europaren, o botere txuen Europa ez dautzen bali madeo, botere finantzeroa eta enpresa handiek kontrolatzen duten Europa, bihurtu behar deo herritarren Europa. Eta Donostian egiten nahi bali magea, zergatik ez Europan. Eta euskaldunok, leheno aipamen bat egin du Ainhoak, euskaldunok asko dakiuz, Europaz, asko dakigu munduaz, eta asko dakigu beste herriekin harremana zintxoak edukitzeaz. Mendeak eta mendea dira, euskaldunok ibili garela munduan. Mendeak eta mendeak beste lekuetatik Euskal Herrira etortzen direla, eta beti egin deo modu honean, beti egin deo modu baketsuan. Gu defenditu behar balimazan, defendituko ginen, baina beti biligea bilatuz, komertzialki, kulturalki, politikoki hartu emanak modu baketsu eta honean. Eta orain ere horrela jarraitu beharko genuke ez gu bakarrik baizik eta herri guztian. Baina ni orain nahi nuke pixkat itzein, ez hainbeste bestiek nola egiten duten edo, ba bueno, guk nola egin dezakegu. Nik nire esperientziatik itzeiko de, eta hiri honetan bizitzen nahi gean esperientziatik. Nik uste demostratzen ari garela politika egiteko beste modu bat badagoela. Eta hemen lehen esan da bezala, bi aukera daude. Eta nahi duten esango gube baino, PNV, PSOEk edo PPek dutena bat da, eta guk defendatzen deuna, eta egiten ari garena beste bat. Eta hoi dira bi aukera. Gu nahi deu eta egiten deu politika beti gora. Eta ari gara benetan ardaz nagusia jartzen parte hartzean politika egiteko garaian. Gardentasun osoz eta gertutasunarekin. Eta auzoz auzo ibiltzea ez dugu bildurrik ematen. Herriz herri ibiltzea. Eta kuriosoa baldin bada ere, nik uste poliki-poliki lortzen ari garela, hiri honetan ikusten ari gara, besteek ere, PNV, PP eta PSOE, joatea poliki-poliki auzo guztietara, hor etortzen dira, gure bileretara, han egoten dira, entzuten, gero be iritziak ematen. Eta normaltasun guztiz hartzen dute, ba guk egiten egin geran hainbat eta hainbat gauza. Por ejemplo, instituzio arteko batzorde bat, Madrilgoak, Gasteizkoak, Diputazioa, gu geho, beste erakunde batzuk egon,
eta exigitzia exigitu genuen bezala auzotarrek ere, afektatua zeuden auzotarrek, urume eta zitzaiten egian, bertan egotea. Eta daude, guztiak bezalaxe, behiritziak ematen eta bere aportazioak egiten. Eta normaltasun guztiakin ikusten dute, posible dalako politika egiteko beste modu bat. Ez sometituz boteretsuei, nik uste, azarre duiten diela batzutan gurekin, gauzak beste modu batera egiten ari garelako. Baina, anedota batekin ilustratuko dizuet hau. Normala iruditzen altzaigu Kutxabankeko buruak etortzea eta esatea zer nolako kalifikazioa eman behar diegun etxe bizitza batzui, beraiek etekinak gehiago atea nahi dutelako, eta exigituz aldaketa bat, gure ustez hori da onartezina. Badirudi, urte askotan eta askotan horrela funtzionatu dutela. Guk esaten diegunean, esan genien bezala, hau ez da horrela, gura puztua da, etxe bizitza publikoa, alokairukua, ez tegeu onartuko, zuen onurako horrelako aldaketa bat, azarretuten dira. Ba, azarretu egitezela. Gu nahiago dugu, beraiek azarretzea, ez herritarrak azarretzea baino. Eta arduratzu kudeatuz. Nik uste, Donostian ari gerala kudeatzen, gure gauza onak eta txarrekin noski, baino arduratzen egia. Ezate zuten, iritsi ginean alkatetzara, hau desastre bat izango zara. Hiri hau pikutara zikoala, gelitu ingo zala, etzala inoretorriko, ni guztetu janak jaztitu ez dela esaten, ba, hor daudelako datuak, turismoa sekulan baino gehiago, hau ez da gelitu, gauza funtzionatzen dute, eta gaina herritarrek parte hartzen dute. Eta esaten dute, eta hola saltzen dira, eta partidotana gainea, behar direla onak kudeatzen. Zeintzuk eta ilumeko pufua utzi zigutenak, edo lurgoienekoak orain ateratzen nahi dienak, edo sobreekin ibiltzen dienak aurrea eta atzea gero kanpoa eramateko diru publiko guztiak. Edo sanitatea edo Kutxabank pribatizatzeko asmoa, edo asmoa baino gehiago dutenak. Noski badaki ulak kudeatzen, eta kudeatzen dugu, tokatu zego kudeatzea krisi garai batean. Ez da bat ere erresa, baina egiten ari gara. Eta gaina marra gorria jarriz, eta esan ez hemendik ez gara pasako. Ekonomia suspertzeko planak egiten, urtero mila lanpostu berriak sortzen hiri honetan. Politika sozialak biderkatuz eta askotan dirua jarriz, beraiek, kasutan Eusko Jaurlaritzak jartzen ez duelako emergentzizko laguntzak emateko garaian. Guk jarriten dugu pertsonak direlako lehenengo gauza guretzako. Eta hau edanak zerbitzua mantenduz. Eta egia da, batzutan egin deula zerbitzuetan rekorteren bat. Aurten, por ejemplo, konpensatu deuna. Baina nik askotan esaten diren. Belarra pixka luziago eukitzia, baliteke urtea tianoa tokatzen balimada, baina horren trukez, Donostian ez dago famili bakarra, eskubidea balimadauka laguntza soziala jasotzeko, jasotzen ez duena. Eta hori egiteko, dirua jarri izan behar dugu, beste batzu Eusko Jaurlaritzak jarri ez duelako. Ba, lehentasuna markatzia hauze da. Eta lehentasuna markatzia da ere, inbertsioak egiteko garaian, jakitia nun gastatu nahi dugu eta nun ez. Hemen aipatu da, abiadura handiko trena, 5.000 milioi gastatu nahi dituzte, gastatzen ari dira. Eta guk esaten dugu, nola gastatu daiteke diru guzti hori, oraindik Donosti batean, eukita jendea, euri egiten duenean, ez dakila etxetik atera beharko duen edo ez, uholdeen arriskua duelako. Nun gastatu behar da? Ba, lehentasuna duen lekuan. Eta lehentasunak herritarrek markatu behar dute, eta herritarrek oso oso ondo dakiten zeintzu dian lehentasunak. Kultura bultzatu behar da, krisi garaian ere bai, eta nik esango nuke krisi garaian kultura bultzatzea dara inteligentea, eta normalian ez da horrela egiten, eta lankidentza mantenduz. Zatik oso importantea gu zerbitzua mantentzea, baina baita ere pentsatzea munduan dauden beste herrietaz. Eta hontan hain deo, egiten ari gara, beraiek gaizki egindakoak konponduz. Eta hau balimada gaizki kudeatzea, hau ez da gaizki kudeatzea, hau da ondo kudeatzea eta kito. Osea, gaina... Kontuak saneatu, bueno, segur unak gaizki egiten ditugu gauzak, egitik izaten nahi nesonak, baina nik hauek eolarra diala seguru egon zaitezte. Eta hauek danak astu gabe printzipioz eta gure modeloa
bultzatzen duen bi ardaz nagusiak, parte hartzea. Saiatzen nahi gea, eta egiten nahi gea, eta geho eta geho sentitzen dira Donostiar guztiak parte hartzen dutela, hartzen dian erabakietan. Gertutasuna demostratuz, gardentasuna demostratuz, inork ez du esango, informazioa ez dela ematen zer dago udaletxean, zer genuen eta zer egiteko asmoa daukagu. Hau da gure politika egiteko eredua eta hau da Europara trasladatu nahi deuna. Eta hau dana gainea egin nahi deu euskaraz, ze guk ere aniztasun kulturala defenditzen deu. Iutzi zaigu benetan aberatsa dela. Eta aniztasun kulturala defendatzea bada ere hemen gure kultura eta gure hizkuntza defendatzea. Eta nahi deu Donostia geho eta euskaldunagoa eta horretan ari gara lanean gu eta euskal gintzako eragileekin. Aniztasuna, asko aipatzen dana, eta kuriosoa da hemen ere ba, maizu lanak hartzen dituztela batzuk, baina gu badakigu gauzak nola egin. Donostian sortu da departamentu bat aniztasunarena, eta bere proiektuen artean dago bat oso importantea, ongi etorria kapotarrentzako. Etortzen dienean ongi etorria eman, eta esan ze eskubia dituzten eta ze zerbitzuan dituzten bere zerbitzurako. Hoi da aniztasuna respetatzea, hoi da kanpoko entzako normaltasunez eta gainean pentsatuz ona dala danon artian eraikitzia egin behar dian planak. Pertsona guztia berdina diela, eskubidea berdina ditugula, paperak eduki duzeuki, garbi daukau, hauek, hitz guzti hauek, beraiek erabiltzen dituzte, baina erabiltzen dituzte, kasualidadea, esiak jartzen dituztenak, tiroka ongi etorria egiten dietenak, edo aesto losako ahostiaz, aesta mierda losako ahostiaz, esaten dutenak. Hoiek erabiltzen dituzte hoiek, baina guk egiten ditugu gauzak haien alde, ez haien alde, haiek ere pertsona direlako gubezelaxe eta danok eskubide berdinak ditugulako. Eta hau edana ditugu, egiten ditugu poliki-poliki, akordioa lortzen partidu ezberdinekin. Zakordioak lortu behar dira, hemen jende ezberdina asko dago, eta danon artien in behar dugu. Eta hortarako kapazitateare demostratu dugu, eta demostratuko dugu gauden leku guztietan, baita ere, Europan. Donostian, aldaketa gertatzen ari da, EH Bildu itxi izan Donostira, eta itxi izan ez lau urtetan bueltatzeko, baizik eta Donostian gelditzeko. Gipuzkoan gelditzeko, eta Euskal Herrian eta Europan gelditzeko. EH Bildurena ez daka atzera buelterik. Hau da, beste modelo bat aurrera eramango duguna. Eta hau dana posible baldin bada hemen, Europan ere posible izango da. Horritarako, noski, herriek bete behar dute Europako Parlamentua, ez estatuek, ez herrien sinisten ez dutenek, eta han ere beti gora egin beharko dute lana hemen egiten dugun bezala. Eta ja bukatzen dihua, euri hasi horretik, ez gara beraien gustokua dano dakigu. Asko entzuten ditugu eta oso eraso bortitzak batzutan jasotzen ditugula esango nuke, baino hori da badakitelako egiten ari garela eta ondo egiten ari gerala beste modelo bat mai gainean jarrita. Eta jakin beharko lukete ere, eta gu konbentzituta gaude, Europa ere beste modu batera egin daitekela. Eta ezite bukatu, aipatu gabe, polemikua izan dan askotan gai bat. 2016an. 2016an, Donostia izangoa, hiriburu kulturala. Eta hau, aukera bada Euskal Herriarentzako. Aukera pare gabea. Gure eskubideak defenditzeko, zera proiektu kultural bat, eta kulturalen aniztasuna oso ondo ulertzen da Europan. Eta kulturen atzetik herriak daudela oso erresa da esplikatzen. Eta herria baldin maude bere eskubideak defenditu behar dituztela, eta bere eskubideak dituztela ere oso erresa da defenditzen. Hau da aukera pare gabea. 2016ak errespetatzen ditu, herriak errespetatzen ditu, herritarrak parte hartzea eta diferenten artean eraikitzea defendatzen du. Bai herri bat eraikitzea, bai pakea eraikitzea. Berez, Europara joan behar dugu, aldatu behar dugulako,
Donostia aldatzen ari garen bezala, eta tresna guztik jarri behar ditugu eta aprobetsatu behar ditugu. Igandean, bozkatzera joan behar dugu, ia bukatzen ari naiz, uste ekitaldia enekin bukatzen dela. Ez baiatu, nik uste Donostia demostratu behar dula, berriz ere, hemen gaudela, kapazia daukagula gauzak aldatzeko, eta hemen aldatu ditugun bezala, Europan ere aldatuko ditugula. Bia esker, gora Euskal Herria askatuta, por supuesto, eta gora Euskal Herria bildu ere. Batera egin nahi dugulako. Beti egin izan dugun bezala, beste batzuk nahi ez duten arren, eta beste batzuk kriminalizazio bideari berriro ere eutsi nahi dioten arren. Euskal Herrigintza Astigarragako ereduari eutsita ere egin nahi dugulako, eta etzaigulako gustatzen Sestaoko alkatetzan egiten ari dena. Euskal Herrigintza Kortxeneako gaztegunea bezala ere egin nahi dugulako, eta inondik ez kukutxa bezala isilaraziz eta itxi ez gune hori. Euskal Herrigintza kutxabank publiko eta sozial bat eraikiz egin nahi dugulako. Naiz eta horretarako duela egun batzuk bezala erekin hau inguratu behar izango dugun. Ez dugulako onartzen ertzaintza eramatea, etxetatik jendiak kaleratzeko, edo musutru Madrili edo Euskal Honori saldu nahian dabiltzan finantza entitate, publiko eta sozial bat izan behar duena guztion diruarekin eraikia izan dalako. Euskal Herrigintza azpikontratatutako enpresei klausula sozialak exigituz eraikitzen delako, eta ez ordea 14 langile hildienean entzungorre eginez eta gainera erreforma laboraletan sakondu behar dela esanez. Euskal Herrigintza ere eraikitzen delako enpresei hizkuntza irizpideak exigitzen zaizkienean eta ez legebiltzarrean Euskal Troika kontsumitzaileen euskal legea geldiaraziz. Eta gaine Euskal Herrigintza hori tren sozialean eraikitzea goazela esan nahi diogu Euskal Troikari. Bruselara tren sozial batean goazela. Herritarrez, herriez, eskualdez eraikitako tren sozial horretan. Tabiadura handiko trena inondik anirten eta inora joango ezten hori bertan berutzeko dugula Euskal Herrigintzatik ere. Urkulluk egunotan esan du hiru erreak aipatu ditu. Ez ordea hondakinen kudeaketarako hiru erre horiek. Bizkaia aldean jaten eman baitio erruskailu erraldoi horri. Baina radikalismoa, revoluzioa, ruptura aipatu ditu. Hoiek dira gure borrokak, beti izan dira gure borrokak. Ez ditugulako revisionismoa, reakzionariosmatik edo erreforma laboraletatik beti biltzen dituen, Urkulluk biltzen dituen hiru erreforma horiek nahi. Eta mezu argia ere Madril eta Pariseko troikentzat.
Hitza eta erabakia gurea da. Ez dugu baimenik eskatuko, sekula ez dugu baimenik eskatu. Eskubideak garatzeko eta eskuratzeko borroka besterik ez da bidea. Beraz horretan arituko gara Bruselan ere. Gatazkaren konponbidearen aurrean entzungor egiten ari dira, etengabe. Ez dute mugitu nahi, baina mugitu araziko ditugu Bruselan ere horregatik ez gaituztea nahi. Eta horregatik han izango gara. Herri honen borondateari ezintzaiolako esirikan jarri. Ezindalako isilarazi, ezindalako geldiarazi, urtetan martxan dabilen Euskal Herri honen herrigintzarako borondatea. Eta horregatik han Bruselan esigituko dugu eta lortuko dugu Paris eta Madrileko troika mugiaraztea. Euskal presoak aleratuz, ieslariak Euskal Herriratuz, eta memoria inklusibo bat bideratuz. Nola liteke 20 urtetan Euskal troika, Paris eta Madrileko troikak gune desberdinetan egon diela, egunotan Argentinatikan epaile bat etorri behar izana 32 urteren ondoren lekukotzak hartzea. Ze memoria da saritu dira hizketan. Ba memoria hori ere berreskuratzea eta eraikitzea goaz Bruselara. Nola liteke 25 urtetan dispertsio eta urruntze politika horrek emanduenaren aurrean entzungor egin izana? 16 hildako izan dienean errepidetan, 26 euskal preso politiko hildienean, 400tik gora preso ditugunean, Estatu Espainola eta Frantzeseko kartzel desberdinetan. Baina horrez gainera, erre eszeptzio legedia ere bertan bera alagatzea goaz. Parodotrina bertan bera alagatzeko makina bat esfortzu egin zituzten, horrelako hori gertetze di, baina lortu gendun Europan. Eta lortuko dugu Bruselan ere, lege antiterrorista bertan bera gehatzea, alderdien legea bertan bera gehatzea, dispertsio politikarekin amaitzea. Herri honen izaerak ez dakalako esirikan, eta herri izaera hori ere eraikitzea goazte, eraikitze horretan ez gara bakarrik egongo. Arituko garelako Eskozia, Katalunia, Korsika, Bretoiekin batera, hainbat herrikide, hainbat herritar izango ditugu bide lagun. Beraz, azkeneko mezua Europako troikari. Herrien Europa eraikitzea goaz, ez dugu momentu honetan dagoen Europa hori nahi. Ez dugu nahi Europa baztertzaile hori nahi. Eta Donostian, Gipuzkoan bezala, beste herrigintza bat egiten ari garen moduan, Gasteizen eta Iruñean ere egiten ari garen moduan, Madrilen naiz eta ez gintuzten nahi, Euskal Herrigintza egiten ari garen moduan, Bruselan ere izango gaituzte, eta gainea, bozgora gailu bezala erabiliko dugu. Eta gainea, gure harreman sarea bideratuko dugu. Eta gainea, gure auspropioarekin negoziatuko dugu gure etorkizunerako ezinbesteko ditugun hainbat elementu aurretik aipatu moduan. Eta bukatzeko, un mensaje a los frentes nacionales fascistas que están aforando últimamente, desde Bruselas a París, de París a Martinas, centros de retención como el que tenemos en Hendaya, el avión que el día 26 va a salir lleno de mujeres y hombres africanos que no sabemos ni dónde los vayan a dejar, mediante las leyes de extranjería que, por cierto, todas las troicas que acabo de mencionar apoyaron en su día, mediante prohibiciones a empadronarse, como está ocurriendo desde la alcaldía de Sestao. Les queremos decir que la ciudadanía la componemos todas y todos quienes estamos haciendo día a día Euskal Herria. Que Echeverría, además, es uno de los apellidos más tradicionales de una de las familias vascas y gitanas también. Y que Sánchez es un apellido vasco también. Por lo tanto, que nos van a tener enfrente y nos van a tener enfrente además desde el indigenismo. Muchas veces nos dicen que somos indígenas, que estamos en nuestras cuevas, que somos tribales. Somos el pueblo más antiguo de Europa, claro que somos indígenas. Y por eso tenemos que recordar lo que los hermanos y las hermanas chiapanecas, zapatistas, nos dijeron en el 94, cuando hablaban de techo, tierra, trabajo, pan, salud, educación, independencia, democracia, libertad, justicia y paz. Estas fueron nuestras banderas en la madrugada del 94. Estas fueron nuestras demandas en la larga noche de los 500 años. Estas son hoy nuestras exigencias. Porque para el poderoso nuestro silencio fue su deseo. Callando nos moríamos, sin palabra no existíamos. Luchamos para hablar contra el olvido, contra la muerte, por la memoria y por la vida. Beraz, isilikan nahi gaituzte, eta inoz baino ozenago esan behar diegu, herria bagarela, Euskal Herria bagarela, Europan ere izango gaituztela, eta hori esango diegu 25ean Euskal Herria bozkatuz. Astindu bat eman behar diegu, bozka eman ezin dutenengatik, dagoeneko gure artean ez daudenengatik, eta etorkizunean gure artean izango direnengatik. Gorriak, berdeak eta lila garelako, gora Euskal Herria askatuta. Gora!
egiteko goz askorik gelditzen zaidan, hala ere saiatuko naiz hemengo dantzarik izan duten arintasun bera ere izaten. Izan ere kanpaina amaitzear dago eta igandean den argituko da. Igande gauean Josu Joristik, gure Josuk, eserlekua izango du Europako legebiltzarrean. Zaudete ziur. Azken egunotan ez dakit zenbat aldiz entzun dugun Andoni Ortuzarren leloa, Izaskun Bilbao Bruselan ez badago inork ez dituela Euskal Herriaren interesak defendatuko. Hau, behin baino gehiagotan esan eta esan ari da PNV. Behin eta berri zerrepikatu dute, aspertu arte, eta horrekin erakutsi dutena gauza bakarra da. Ortuzarrentzat, PNV-rentzat, mundua Sabinetxean hasi eta Sabinetxean bukatu egiten dela. Euskadi batzoki bat dela. Euskadi haiena dela. Eta denok dakigu, soberan gainera hori ez dela horrela. Inondik inora. Pentsa noraino iristen den pentsaera hau, patrimonializazio hau, beraiek banatzen dituztela erroldatze agiriak, sestaun bezala, aipatu du Ainhoak. PNV-k erabaki du nork duen eskubidea eta nork ez. Nork merezi duen erroldan egotea eta nork ez. Eta ijitoak, edo atzerritarrak, edo pobreak baldin badira, ez dira ezer. Ez dute eskubiderik. Hori da Sestaon alkateak defendatu duena. Hori da PNV berak babestu duena. Horri arrazakeria deitzen zaio. Xenofobia. Batzuk kontzertinak jartzen dituzte Zeutan eta Melillan. PNV kordea ez du kontzertinarik behar, Sestaoko alkatea du horretarako. Hori da, eraiki nahi duten Europa. Pertsonak baztertzen dituena atzerrikoak izateagatik, etorkinak izateagatik, pobreak izateagatik, hori da antza danez PNV-ek nahi duen Europa. Hori da PP eta PSOE-rekin batera eraikitzen aritu direna eta eraikitzen jarraitu nahi dutena. Horiek guztiek Europa bera nahi dute. Kapitalaren Europa, merkatuen Europa, troikaren Europa. Euskal Herria Bilduk ez du Europa hori nahi. Gure ereduak pertsonen eta herrien eskubideak bermatzen ditu. Ortuzarrek berriro zioen, Izaskun Bilbao dela berme bakarra Euskal Herriarentzat. Benetan, zer egin du PNV-ek Bruselan Europaren eredu soziala defendatzeko? Zer egin du PNV-ek Europan murrizketa sozialak eta ekonomikoak indargabetzeko? Zer egin du gatazka politikoaren konponbide demokratikoa bultzatzeko, nazio arteko babesak bilatzeko? Nik esango dizuet, ez du ezer egin. Ez dute ezer egin. Horregatik behar dugu Josu Juaristi Europako legebiltzarrean izatea. Euskal Herria Bildu behar beharrezkoa delako, beste Europa bat, Europa soziala eraikitzeko. Euskal Gatazkaren konponbideari bultzada emateko, eta Euskal Estatu independiente bat aldarrikatzeko. Ez Euskal Lobi bat, Bilbao Banderea, Euskal Estatu bat. Zer espero dezakegu PNV-ren gandik Espainiako erregea edo printzea etortzen direnean belauniko jartzen danean? Aste honetan bertan ikusi dugu Bilbon Felipe de Borbón Euskal Herrira etorri eta zerbait irakatsi digu behintzat honek. Ahora ya sabemos que significa la P del PNV. Significa pleitesía, significa peloteo. En Euskal Herria Bildu, en cambio, preferimos la D. D de dignidad, duintasuna, hori da gure kidek erakutsi zutena, duintasuna. Herri honek dituen eskubide nazionalak beti eta leku guztietan aldarrikatu behar ditugulako, hemen eta Europan. Egunero, ez alderdi egunean bakarrik, Espainiako erregearen aurrean ere bai. Kanpainak mozorroak kentzeko balio izan du. Jada ez diote inori engainatzen. Jada ez dute inor engainatuko. Horain berriz, Kutxabankekin ari da bueltaka Ortuzar jauna. Aurpegia behar da gero, guri Kutxabanken kontra
egotea leporatzeko, aurpegi galanta behar da gero horretarako. Gure kontra aritzeak, gure kontra egoteak, nor eta Kutxabank saldu nahi duena, Kutxabank kanpoko kapital pribatuetan edo pribatuaren eskuetan utzi nahi duena, Nafarroan Kutxa desagertu zen, hemen ere hori gerta daiteke Kutxabankekin PNV, Partido Socialista eta Partido Popularraren planak aurrera segitzen baldin badute. Hori salatzea Kutxabank defendatzea da. Kutxabanken kudeaketa antisoziala salatzea Kutxabank defendatzea da. O eske ahora tenemos que aplaudir que se cargue la obra social, que echen a centenares de familias de sus casas, o el castigo a la clientela cobrándose intereses ilegales y abusivos, como es el caso del IRPH, porque todo eso lo hace Kutxabank. ¿Acaso encargarse la obra social es mejor con label vasco? Eso es lo que quiere el PNV, que nos callemos, y no nos vamos a callar. Ez gara isilduko, beste eredu bat nahi dugu, beste eredu bat behar dugu, beste Europa bat. Eta entzun egingo digute, entzun beharko digute, entzingo digute kalean, udaletxetan, batzar nagusian, batzar nagusietan, aldundian, legebiltzarrean, eta astelenetik aurrera Europan ere, Bruselan, Estrasburgon eta Europa osoan. Gustatu ala ez, entzun egin beharko digute. Igandean denok bozkatzera, denok Josu Juanisterekin, gora Euskal Herria Bildu.